Urbazterretik jasoa, daukat maskor pilatzoa, eta belarrian ipintzean entzuten dut itsasoa. Jar zaitez nire parean, eta hotzei segiz, ezpainak irakurriko, dizkizut hitzez hitz. Hitzez hitz! Zeinu hizkuntzan zein ahoz, kakeki kakiku, nahi alduzu maskorraren ipuina aditu. Aditu! Urbazterretik jasoa, daukat maskor pilatzoa, eta belarrian ipintzean entzuten dut itsasoa. Kakeki! Kakiku! Kakeki! Kakiku! Aditu! Kakeki! Kakiku! Aditu! Aditu! Urbazterretik jasoa, daukat maskor pilatzoa, eta belarrian ipintzean entzuten dut itsasoa. Urbazterretik jasoa. Ara, Laura, audifono berria daukazu. Bai, primera entzuten dut honekin, orain ulertuzeko lagunei erakutsiko diet. Ulertuz? Ulertuz, bai, entzumen urritasun daukaten Bizkaiko guraso eta umeen elkartea da. Enuen ezagutzen. Bizitan etorri beharko zara, egunerokoan ditugun zailtasunak gainditzeko aholkuak ematen digute, gurasoak informatzen dituzte eta aisialdiko planatxoak antolatzen dituzte. Aitortzen dizut, ezagutu zintudanean enekiela zuri zelan hitz egin. Nola hitz egingo didazu ba? Pare-parean ipini, onda oskatu eta beste edanari bezala erantzun. Arrazoi duzu, bai. Eta parean zauzkadan ez gero badakizu zer? Maskor txiki bat dirudiela zure audifono horrek. Izan zitekeen, bai. Itsasoaren entzuten dut honekin. Badator olatua.